Bueno, gaude Altsolaraz Baiaran, eta hemen dauz Neandertal aztarnategi asko. Urrengo amabostian, azaroak amabostian, eman gut hitzaldi bat zestuen, azaltzeko zer ari garen egiten hemen Altsolaraz Baiaran. 2017tik gaude industen, lehenengo amalda batean, eta 2019tik amalda iruan koban. Eta, bueno, kobazulo horretan topatzen ditugu azken Neandertalek utzitako arrasto pila. Beraiek utzitako harritresnak, animali ezurrak, eta okupazio hauek dauzkate gutxi gora bera 55.000 urte. Eta oso interesgarriak diez, ikusten dugu erabiltzen dituztela hemengo baliabide asko. Adibidez, hemengo bertako arrokak erabiltzen dituztela, bere tresnak eitzeko, baina baita ekartzen dituztela beste arroka batzuk urrunetik. Horrezegatik dakigu Neandertal hauek ibiltzen ziela, adibidez Trebiñutik edo Urbasatik, eta bebai Frantziako hego mendebaldetik. Orduan dauzkagu datu asko eta ari gara lortzen datu asko jakiteko Neandertalak zergatik egoten ziren hemen, zergatik aukeratu zuten leku hau bizitzeko, eta zein zen bere lurraldea, eta ezagutzeko bebai Neandertalen bizimoduak, eta Neandertalen gizarteak, eta Neandertalen historia. Bueno, bitxik ere bezala, ez dakit, nik esango nuke oso leku politxa dela, eta gaur egun adibidez egiten dugun eskazioak nahiko osaiak die egiteko. Amalda irura ailegatzeko egin behar dugu eskalau, lehenengo maldatik gora jun, eta gero jarri arnesa, kaskua eta bar, eta ara igo. Gaur egun pentsatzen dugu ezinezkoa izango zela Neandertalak horra ailegatzea, orduan pentsatzen dugu Baiara asko saldatu inzala. Orduan, historia horiek guztiak ari gara jorratzen, baina nik uste dut interesgarriena da jakitea zelan Neandertalak gure espeziak ez diren gizaki batzuk zelan bizi ziren eta ikustea zelan ezien hain gungandik hain ezberdinak. Eta hori nik uste dut Neandertalak aurrez aurre ikustea izango da pixka bat nire objektiboa hitzaldian.